Apa, gabon danoi! Bergako jaixak ospatzea, emetxe. Flysheet! Vida clandestinoa.
Eskerrik asko. Venga, aurrengo abestixa Heriotz gudutzatua deitzen da. Bergarako gaztetxea Angelillo, Juli eta Bergarako gaztetxeei eskainitza. Heriotz gudutzatuak. Yeah!
nire bihotza mendekoaren espektakulu bilakatu zuten zure maitaten zaituztenen artean ez ustean badidun importartu duzula asko de zoi humau da badidun izan baitera itzuela dirazkei atzatik should be. Zorra nazizko digute, zelaien buduen, zelba
daukezu. Medioek egiko direte, mozgatu lana, mezu berbera, behin eta berriz errepikatu. Prezio jaten ez inabi urterakoan, ez aldapena zuek ez zintako. Arregazionako! Diskoko titulua daukana, Barneko ahotsaren bila. Tengo ya. Hiru abesti.
Eskerrik asko hor zareten hoi, lanian da, pantailan bestaldian da. Apa zue, zuen gaitxik esan izango posibleta. Piramidean! Bye.
Bueno, eta honekin agurtzeka, apasuek, bizitza zabortegietan. Zeako kortazil, gaur gauean, aize hotza da. Eko ezer ez dute gazteetan, pentsatzen ari naiz. Huetariko batzu, gutxienez. Ardo botilaren bat izango balute, zikiera. Arrapatu alduzuna, alegintu mantentzen, eta gehitu jetza jotzu, zerbait, posible badan! Horrela, funtzionatzen du diktadurak ere, baina haiek esklabizatu, eta desegin, egiten dituzte! Eskerrik asko, abazuek, eskerrik asko, laser bat.